lekura itzuli da Winter Series txapelketa sekulako arrakasta ari da izaten, bai bertan, bai kalitatez, bai telebistako audientzietan ere. Egia da, arrakasta itzela izaten ari da, lehenbiziko edizioa egintzen, eta guk bigarrenaren atarian, bigarren hasien honetan, txapeldunak, iazko edizioaren txapeldunak ekarri ditugu. Biba Aritz Erkiaga eta biba Jon Zabala, biba Winter Series. Apa, bikote, arratsaldeon. Etorri, Eskerrik asko etortzeatik. Eseri lasai. Bueno, eta etzareta eskutxik etorri, ez da? Ez, regalo bat ekarri gu. Zeugintzat, eta telebizioguntzat, sosketatxu bat eitxego. Bai? Winterreko arrastik. Ederki. Zer da, bibazuekeko ikusentzuleentzat esan genezake? Bai. Hau da zurea, ez da? Bai, nire betu. Oso ondo? Ze ongi? Beraz, zer egingo dugu? Hau lortu nahi duenari mezu bat bidaltzeko esango diogu, 600-lau-lau-bosei. Zenbakira bidali mezu bat, eta esan elastikoa, zabalaren elastikoa nahi duzuela, eta gero zozketa bat egingo dugu, bai jasotzen ditugun guztien artean, eta jarriko gara zuen. Ze ongi? Eta Aritz, esan duzu honekin jokatu zuela? Bai, urriko azkenengo aztelenien bigarren saio Winter Series hasizan partiduku da. Hala, ze ongi? Bueno, hemen txutziko dugu, ongi gelditzen da horrela, polita gelditzen da. Bai, noski. Telebiztan hola polita eta gelditu behar da. Oso polita, bai, egia oso polita. Oso polita. Izu, polita geratzen ari dena da, Winter Series honek ekarri duen indarra, ez da? Ez da puntari ekarri dion indarra. Jon, zuek frontoian zaudetela, nolari zarete bizitzen berpizkunde hau? Bai, aurre urtin oso ondo funtzionauan, da urten hortzen bihurrez hasi ginen, ia erantzun bardine jasotegun. Eta momentu lehenengo bi astelenak, urriko astelen espeziala izan gaina, frontoi bete izan, finalen mogun izan gitxu gara bera. Eta aurreko astin be, astelen normal bat izan da, mi agostuen lagun frontoi urratu zin, orduan ikustu, bai, esagerau. Ikusten da, zelan finkatzen dugula, purka-purka. Bai, Aritz, esango genuke Winter Seriesekin zesta puntarentzat aro berri bat abiatu dela? Bai, gainera, esan da modun iesku hasiera bat itzen zen, eta ez genuen jakin, baina bikotik esan aurretik ja bostuen bono edo saldu ziren txapelketa guztirako sarrerakin. Gentie gogotzu dau, umiepe ikusten diz zestan apuntau dizela eta gogotzu dauzela. Orduan bai izen lehike aro barri bate, jarraipena ja, ies hasi da eta orduan jarraipena. Winter Series, bigarren edizioa, Jon, ze suposatzen du honek, bigarren edizio bat egoteak kirolarentzat, zesta puntarentzat? Bueno, ikusten da posta hondi zegoela, bai TV-en aldetik eta enpresian aldetik, eta pentsu hon biharra dela, kirola finkatzi, garen da izu apur bate luzetu, da aurre urteko espeziala izan modun, da inoiz baina espero, oin pentso biharra dela kirola profesionalizau futuru azpentzetan. Bai, Aritz, gainera partida bakarrik ez, formatua bera ere, ez da, berritzailea da, zure ustez, zein izan da arrakastaren gakoa? Gainera data bikoiztutxu ez, lehen sortzi astetan jokatu zen, oin amaseire, eta gentien erantzune izan da horre gakue. Horre gentie da esaten dagoena geixan nahi dauela, ondo paseten dauela frontoire junde, jai giru edala, eta hori ikusi daue bai telebistak eta bai enpresarisuek, eta ikusi daue hemen zesti ikusteko gogu dagoela. Eta ikusteko gogoa dago, baina gogo horri eskaintza neurtu bat, neurriko eskaintza egin behar zaio. Asmatu da egokitzen, zesta punta ongi egokitu da garai berri hauetara, Jon? Bai, apostu baina oin gaztia itxik eta egin dabe, beteranu gaztiek, gero aukeri emon dabe gazti jokatu kanpenato bat eta klasifika balizeteko. Orduan ni pentsot lana ondo da biela itxen, bideo honetik dagoela, beti gomon gauzak mejoretago beti gomoi, baina pentsot bideo honetik dela Euskal Herrixen atzabe merezi da entokixen egoteko zesta puntiek. Ba, ikusi egin behar dugu, Xabi, ikusi behar dugu nola prestatu duzuen demoraldi berri hau, begira, ze irudi ederrak.
hau da Winter Series bigarren edizioko, bueno, txapelketa hau promozionatzeko erabili duzuen promoa ikusgarria. Bai, eta lehen esan duena, Eurepe egokitu diz, badakixe frontoien musikiek, irue, holako bideukin jenti aldala erakarri, eta bai, ez da lehengo modoko zestako partidu bat, ez da jun eta ikusi eta etxera, gehiago da gozatzeko leku bat. Baritz, belaunaldi berriak eta gerturatzen dira. Nahi esan, jende nagusia joango da, seguro, zesta punta ikusten, baina belaunaldi berriak eta... Pilo bat aldatu da. Oain jente gazti, bai, izeixetanak gaztiek diz, bai neska, bai mutil, edo zein edadekuek eta egizan asko aldatu da. Frontoien oiuek eta ongo die, ez? Eta zaratak eta, ez? Jai girue. Ze politia. Bai, oso. Jon, puntisten agendan Winter Series momentu enten, nun kokatzen da? Ze bihurtu da, urteko zitari garrantzitsuenetako bat? Ba, nik badit izango neuka. Urte betin balizo asko hartu horrek txapelketi eta pelotari danon egun jokatu txapelketa da. Zelan ez, irabazi. Zik, bentzot danok eta bizela, topera entrenetan, preparetan, hori txapelatutako. Crossfit iteu, normengo norbaitek ez dakit nire aparte, uste demengo norbaitek crossfit iteula baitare. Bai? Bai. Crossfitarekin entrenatzen duzu besteak beste zesta punta? Bai, nire Ameriketatik itorren nintzen da amaitxu baten inango abenturio, zoze proetin inagan, zestase lagundu aldoztena, da crossfit ezautu nahan, da orduan bastante zorat engantxaute esan. Eta balio dizu? Bai, asko lagundu uste. Ni Ameriketatik itorren nintzen beste pelotari bat mogun nintzen, neuken zen honako aukerak. Eta, bueno, 2 urte da gero entrenetan bastante, haunetxak aukerak agertu dit, da ni pentsot lagundu ustela, nivela... Maialen, esan zutela, kamerinoan egon gara eta dana kirola eta nik xili gona. Nekin zesan be. Zu hasi aguz crossfitean da ikuteko dugu. Egon dira esatere. Zure ustez, Pablo, crossfiteko aditu bezala, crossfitak zer eman diezaioke zesta puntalari bat ikasu honetan? Nik, leheno igeri tenun, urte pila batien igeri izan dut, eta argi dakat, igeri tenun momentuan jakingo aliman nun crossfita zertzan, eta guain dakaten esango deu jakitori guztien ikirolondak buruz, seguru nago, igeri hobiagoa izango nintzala. Nik uste dozin kirolako ondo eginda crossfit lehiakorra esango deu alde batea utzita, crossfiteko arlo guzti hori hartuta, ideala izango ditzakela, zesta punta edo nondik inoko. Aldi berian Andonik, Izetak, pedatoria prestatzeu eta crossfita bai lantze deu. Eta nik uste, atal bezala zoragarria dela, gigarri bezala. Bueno, behin, Xabi, ikusten, goari gara. Eta soinu jo lehobea izateko ere, bai, behar. Eskerrerik gehiago. Dira, Aritz, ikusle gehiago edo hobeto ulertzeko partidak 15 puntuko jokoetara jokatzen dira, 2 joko irabazi behar dira partida irabazteko. Zuei formatu hau gustatzen zaizue? Edo nahiago agian partida luze haiek? Jokatzeko nik nahiago dute lehenko 35 tanturaku, baina bai badakit, honeaz formatuaz jentik geixain gantxeten da, ze partiduk naiz eta 35-era aurretik badoi eta igule partiduz kastxu alda urten bentaji dolako, hapen bigarrez eta behutzuzazten da, eta bakoitza bat irabazten dago, bat bostera. Orduan emozio aldetik, eta gaur egun, jentik hori eskatzen dago, eta hoixe motetzeu, eta egizan, nahiz eta niri ez guztau, asartatu da. Ba, ez da funtzionatzen du, ez da azkar hasi eta azkarrago bukatze horrek, Jon. Niri zetak gehiago guzteat ez. Bai? Niri asko guzteat, ni pentsot zetetan pagaztan dena du bai, diferentziak murriztu ditzen di. Ez dizena gain pelotari honape, sorpresi moteko errestxu da. Igual hor txeituko bai, haritzen gehiago da. Espektakuluari gehiago ematen dio horrek, ez da? Bai, begira. Bai, hirugarrez eta bostantora horre edonok irabazi aldago horre ez da igerten hainbeste zein dan onena edo txarrena hor faio edo zein despistek hori naldotzu orduan edonok irabazi aldago. Aritz, aurten 4 bikotetik 8 bikote izatera pasatu zarete, horrek esan nahi du txapela garestiago dagoela? Bai, eta egizan oso bigote gogorra daz. Hemen igul izenez igul lau edo dize bigote izen gehien dokenak, baina partidua baino gehiago dize sorpresa dauzena eta seguru ez usteko bat emon eta final erdietan bikote ez ezagunen bat edo helduko dela. Eta favoritoak, zuek zarete? Ala baduzu beste favoritoren bat? Nintzako Goikotxea etxeto da hor bikote horrenetariko. Bai, Jon, zu zer diozu?
Bai, aurrerun gaina goikotxak emon espektakuluaz, oso pareja gogorra ikustot, eta hobeto, beste batzu izetik gela favorituk holan guaz tranquilaz. Zer dute haiek ba, favorituak izateko zuen? Bikote ona itzen dabe. Bizediz oso seguruek, indarrasko eta Gernika moduko frontoi baten beti izan da frontoi hor utzune bat guzu hor erakusten dela. Hori frontoi oso exigentie da. Eta gizan eurek ez dauke askorik. Eta bizi daukelez jokatzeko modu bardine, nipentzot ondo egiten bezala. Eta Erkiaga Zabala bikotea zelakoa da, ba? Ze gauza honak eta txarra hilu, Erkiaga Zabalak. Delantero hona eta eru txarra. Txapelduna dira. Paperak esan dut txapelduna hori dela. Beste gati, konpentsauak direla esatezu, baina segun gatik. Baina gupa igul presiñoi gehiago, edo horre beste batzuk dauz igul isilien jentik igul ez da benak ezagutzen edo daukenak, eta gu gaina lehenengo partidu galdutegaz, guk ezin dugu beste akatzik egin, así que guk amendik aurrera partidanak izango dikutzako finalak. Dira, eta pilotarien erdiak iparraldekoa dira. Horre iparraldeko eskolak ere badu presentzia, horrek jone zesta punta bera ere indartzen du, ezta? Bai, unino bat mun, oizeleik iparraldi eta egoaldi, pentso futuru hoiz izen bida dela, Euskal Herri osu hartute, liga mogoko bat interesanti izango zala, orduan frantzesape hemen ebiltzi eta gau ara juti eta horre movimentu danok oso nahi enpresape horipe urratzeko eta kompetitizi goteko, gaina nivela oso altu dukia, hasi que... Eta esan duzu, Aritz, aurreko partida galdu egintzen dutela ozta hor borroka haundi izan zen Barandika eta Lekerikaren aurka, ez da? Nolako partida izan zen hori zuentzat? Egul ez genuen jokatu pentsaute genuen modun. Hasian egul pentsatu genuen pelota motela jolaztie, baina gero ikusi genuen pelota bizitxaz mini itzen genule. Bigarren setin gainetik pasauzkuen, bajatu neban nivela, eta hirugarren setin biakatz tonto inde, da lehen esan dugun horre juxeduko hirugarren seta bosterak izetiek. Biakatzeaz ja oso gatxada irabaztie. Alegindu ginen, urbildu ginen laune, baina azkenin gehiago izezin eurek. Baita, hurrengo partidu abenduaren 12an duzue, Urrutia eta Aimarren aurka. Nola ikusten duzu, Jon? Bueno, Aimarra urtine finala heldu zen, eta Urrutia Gaztia areke galtzeko ezer ez deuke, balienti ikusi nahan bera programetan klasifikau zen. Da finalin da oso baliente ikusi nahan, bertan Frantzin ikusi eta pelotari baliente horrek ez deuki ezer galtzeko, hasi que emo guzkuek herri segurua. Eta ezagutzen dituzue, noski ezagutzen dituzue, baina iaz finalera iritsi balimatzen Aimar, bakizue bakoitzak nola jokatzen duen eta bakoitzari horre estrategiak eta markatzen ere saiatuko zarete ez da? Hau Urrutia da igul pixkatez ezagunena guretzako be, justo gaur jokatzen dabe, gendikan da hemendik bagoiz ikusten aurkarixek zelan jokatzen daben. Eta baina Gaztie da, eta iparraldeko gauza bat beti honeuki badabe da fizikue eta arrankie, gogo asko jokatzen dabe, eta seguru horrepe usteko ere bat emoteko urrun ez dizela ebiliko. Bueno, eta orain bai, orain ja, serio, bikote bezala zein dira zuen indarguneak? Nire nahi jakin. Indargune hau. Bai? Beraz, crossfita. Nik nire fuerti esango fizikue dela, nik injarraz da dominetan aleintzen Gernik hain frontal dizo izen eran. Eta gero Erkiaga horreaz berantzate oso na, nik domineti etantu ez, berak aukeri deukenin amaitzen dut tantu ez dugu parkatzen. Esaten da frontein janguga parkatzen dugu Erkiagak ez. Hoize, honek tantu handi dugu amaitzen dugu, edozein momentutan. Da, hoize pentsu dala gure parejako fuerti, gero bebai beran tranquilai eta ni nerviosu denboritxe. Horeka, hor bertan? Transmitu dituzte hori horeki, bai kantxabarrun, kanpun, adibidez, aurreun begalduen dunin, bestu da bertan, oinez zerri guntxarto, ez da lapaz, ez da alkarra, ez da. Hori nik asko eskertzot bere duen esperientzi pelotari bataz, holako tratu eduki alizetia. Aritz, ados? Bai, beti esan dugune, kanpun ondo eruten gara, orduan horrepe barrun hori da gure... Eragineko. Bai, aldotzeu esan dutxetan egon ginen berbetan, zer egin dugun txarto, ez da labronki, bakoitzak bestiari izan zelan ikusi dugun partidu eta ikesteko. Akatza itxeko aukera bat euki genuen, genuen. Mendik aurrera, Horain ez da wakatxik egiten. Irabazi nahi bada ez behintzat. Ja ikasita zaudete behintzat, ja ikasita. Bueno, ikasita zaudete nola irabazten den iazko txapeldunak zuek izan zinentelako, eta horrela izan zen azkeneko tantoa.
Txula, eta hortxe bukatu da partida. Jon Zabalaren txula bikainarekin. Bosta gorenean merezitako txapelarekin. Aritz Erkiaga eta Jon Zabala. Haze eguna, ez da? Txapela jaztea, txapeldunak izatea, ze izan zen zuentzat? Ze suposatu zuen Aritz txapela jazteak egun hartan? Txapela jazti baino, ja bera finala jolazti, niretzako bintzat asko izen zan, ze hor txapekeletan lehenengoko partidu geu jokatu genuen zen, orduan finalerri eta zailkatute egon ginen, da pilo denpora egon ginen itxaroten. Finalerako gogu, hor frontoi betetzen hasi zin, hori txapelketi hasi zen, frontoi utzi jokatzeko. Ze pandemian ez zintzen sartu, orain gentie bume izen zen, ordu erdiarin, ordu betearin, kolak frontoin sartzeko, daia ikuste zen hori kalien, daia ansiedadi. Geixa izen zen, finala jokatu eta gero bera ospakizun bat, ez bera finala irabaztia baino, niretzat. Eta sentitu duzu, Jon, esate baterako Winter Series honi esker, agian udaran edo partida gehiago jokatu dituzuela, edo mugimendua sortu dela? Ba, nitzate kanbizio hundiz izen da. Nik hori jokatu arte, neuk izan aukera larre aritzek adibidez urte pilu daru ja jokatzen Frantzin. Eta niri kiston kanbizio izen da urte betin, bai profesionalmente da personalmente. Profesionalmente Frantziko frontotanetan jokatu dut, mundiala erustie, suplente baina, bintzute erustie mundiala datron urtako gauzak urtetan, da gero personal aldetik guk telefono horrez, enpresiaz, arekin beste proiektu bat bauko pentsaute, hoxe generoan nire imagenaz gazti urratzeko zesta punti errizetakun materiala urratu da apur bat azaldu zedan gure kirola da euskal enpresa batetik euskal kirol bat bultza demon, orduan da ilusio asko itxeste. Orduan nire horre finalak suposatuzten, amets asko beteti eta ez nahan espero beste gauza pilo bat. Gazteak aipatu dituzu Belenaldi berriak, zesta puntak sistera zirkuituari hor dago, Aritz, arrobia hortik etorriko da, arrobia badator? Hor bai gul bai badau iparralditik asko ikesi biderra. Iparraldien hemen zazpi pelotari dauz pentseteot, ez da kasualidadea. Iparraldien bai gul nik ikustotena bintzet oso ondo lantzen dauela, gure mailara hurbiltzeko hori fasi, ez da, ja 16 urtetiko eta 2 urterako zelan lantzen dauen, hori bai gulamen landu biko zan, eta gero gaztiekin, gaztetxoekin, sistera proiektuta hori dana ondo da bizlantzen. Beraz, arrobia gaur egun potenteago dago iparralden Gernika markina inguru horretan? Hor, profesionaletako saltu hurbilau do iparraldien, hegoaldien. Bai, Geixau lantzen dabe, edo geixau jokatzen da.